Pasaden ustailaren 30ean jaso genuen berria. Bagenekien, iristea zegoela eta segurazki guztion pentsamenduetatik pasatu izan da behin baino gehiagotan, eta azkenean hala gertatu da. Espainiako Auzitegi Nazionalak herriko tabernen kasuan batasunan aritutako 20 mahaikide zigortu berri ditu espetxe zigorra betetzera. Eta horrez gain, Euskal Herri osoko 111 herriko taberna itxitzeko agindua eman du. Uste okerrenak bete dira. Eta orain zer? Gure herrian zoritxarrez urte asko daramatzagu horrelako albisteak entzuten. Eta esan hori da ohituta ere bagaudela. Baina guztiok jakitun garenean Madriletik egiten dituzten akusazioak gezur hutsak direla, ezin gara ohitu horrelako injustiziak entzutera eta are gutxiago hauek onartzera. Oraingoan, Mutriku ere beraien jokantuan jarri dute, eta hainbatetan egin ohi duten bezala, beraien polizia edo ertzaintza bidaliko dute Zubixa itxitzera. Lehen ere eta azken aldian bereziki, ohikoa izan da ertzaintzaren bizitak jasotzea Zubixan. Bertan, aurkitzen zirenekin jarrera oso desegokiak izatera iristeraino gainera. Eta oraingoan ere horrela izatea aurreikusten dugu zoritxarrez. Gauzak horrela, abokatuek errekurtsoa aurkeztu dute eta behin-behineko sententziak irten arte urte bat pasatu aldela aurreikusten dugu. Beraz, egoera honetan, Zubixa libre dinamikatik beste helburu bat jarri diogu geure buruari. Sententziak irten bitartean, hau da, urtebetean herritarroi, zuoi, egoera zein den azaltzeko asmoz, ekimen desberdinak antolatzea eta hauen bitartez ahalik eta babes handiena lortzea. Ekimen hauen bitartez tabernari bizitasuna emateare gure helburutariko bada, eta nola ez, norbaitek ekarpenak, proposamenak, egin nahi baditu, ate guztiak zabalik aurkituko ditu. Zubixaren ibilbidea gardena eta garbia izan da beti. Ez dugu ezer ezkutatzeko, eta arro gaude izan duen eta denok batera eman diogun bizitzaz. Eta beraz, zikloni amaiera eman behar da diote, Mutrikuk amaiera duina emango dio. Aurkako epaiketa hasiko da Auzitegi Nazionalean. Epaiketa honek ez dira soilik 28 gazte hauen aurkakoa. Prozesuan eragile aktibo garen Euskal Gaztegi osoa epaituko dute. Eta 40 gazteen absoluzioa eta gero dator gainera. Beraz, oraindik eta zentzu gutxiago dauka epaiketa politiko honek. Eraso berri honekin berriro ere Euskal Gaztegia beldurtu eta immobilizatzeko saiakera egin nahi dute. Baina argi eduki dezatela, Euskal Gazteriak borrokan jarraituko duela orain arte bezala, eta ez dugula etxiko. 28ak ere libre nahi ditugu, beraien herri, hiri eta auzoetan.